Belarria martxan, badator musikaria. Eguerdion entzule ongi etorri musikariaren saio berri batetara, eguerdion entzule, eguerdion ikusentzule, Instagram bidez zuzeneko bat egiten ari gara, YouTube bidez zuzeneko bat egiten ari gara, orain badatorrelako alako albiste baten bueltako kontuak bulego taldeko Tomas Lizaraz ikusten ari zarete baten batzuk, hori izango da protagonistetako bat, eta gero gauean, Sara Zozaiaren disko berriaren inguruan ere, hizketan arituko gara, beraz, ongi etorri, zuen etxera musikaren etxera, ongi etorri musikariara. Musikaria, Iker Gurrutxaga. Sekula entzunez genuen kantu bat, izan dazkenean zutaz, oroitzera eman nauena. Hau bulego taldearen kanturik berriena da, baina ez da gauzarik berriena, albiste nagusia, delako, nozitzuleko diren, agur esan dutenean, Tomas Lizarazu, eguerdion, zer moduz? Kaixo, eguerdion, oso ondo. Nekea pentsatzen dut izango duzula egun hauetakoa, hortaz, laster batean hitz egingo dugu horren inguruan. Hasi nahi dut galdetzen, ez? Aldatu aurretik, deitzazen bira hau, orain atzera begiratuta, zertan aldatu da, bai proiektua baizu, zertan aldatu da, aldatu aurretik ateratzen diskoa, hori da. Aldatu da. Hori da. Nik uste dut aldatu aurretik diskoak berak baduela ondorio nagusi bat, dena, gure bizitzan konstante bakarra dela aldaketa, ez? Eta ohitu behar garela aldaketetara, eta jakin behar dugula aldaketekin bizitzen. Eta nik uste dut, aldatu garela, pertsona bezala aldatu gara, evoluzionatu dugu, eta, gure bizitzak ere aldatu dira pixka bat, proiektu honekin hasi ginenetik, aldatu horretik aleratu genuenetik ere, eta, nik uste dut aldaketa hori, besarkatzen saiatuko garela etorkizunean ere. Esan duzu ez, aldatu zaretela, proiektu hasi zenetik, azken diskoaren ostean ere bai, bira potentea izan da. Bi urte izan dira, noza da, bi urte hauetan une politak izango zirela batetik, une gogorrak ere bai. Politena horrela gogoratzen duzuna, ez dakit, uneren bat esanote daitekeen, edo... Kostatuko zitzaidan, une bakar bat aukeratzea. Une polita asko izan dira. Nik uste dut, gauza oso polit bat bizi izan genuena, izan da aurten Estatu Batuetan, egon ginen jaialdi baten jotzen. Beraz, guk nazioarteko birak egiten ditugunean, jotzen dugu askotan, euskaldunak sarretan egoten diren tokietan, ez? Euskal etxetan, horrelako tokietan. Kasu honetan zen, guztiz euskal kulturatik at zegoen ekitaldi batean. Zein tokietan zen? Boixin zen, eta jaialdia zen, da Trifort. Eta beraz, genuen horrelako ikusle pilo bat, etzekitenak ezer euskararen inguruan, etzekitenak ezer bulegoren inguruan, eta izan zen oso ederra ikustea nola konektatu zuten, ez? Eta nola paperaren gainean eusten den teoria hori, ez? Guk sarritan esaten duguna eta gure buruari errepikatzen dioguna, dala, naiz eta euskaraz hitz egin, posible da munduan zehar bidaiatzea gure musikarekin edo musikarekin, ez? Eta euskarak ateak iztetik urruti, ateak ireki egiten dizkigu, ez? Mundura begiratzen dugunean, eta Estatu Batuetan aurten gertatu da hori, ez? Ikusi dugu jendeak konektatu dela musikarekin, konektatu dela euskararekin, eta euskarari esker esango nuen, ez? Baginen talde berezi bat jaialdi horretan, jende asko gerturatu zen bazekitelako bazegoela talde bakar bat jaialdian euskaraz abesten zuena, gu ginen, eta hori geldituko zait uste dut etorkizunean ere hor buruan gordeta. Esan duzu, ez, euskarak eraman zaituzte, ez, hainbat tokitara, baina egiten duzuen musikak ez du mugarik, ez,
Nola bizi zuen, orain esan duzu, nik kuriositatu, nola bizi izan duzuen jendeak kontzertu hori? Estatu batutakoa? Boizikoa, bai. Bai, begira, zen jaialdi baten kontestuan, eta zen Debaldeko kontzertu bat, eta hortaz jendeak, gerturatzeko aukera zuen, inungo konpromesurik gabe, ez? Hau da, sarrera ordaindu behar gabe. Beraz, erresago egiten du guztia horrek. Bildu zen gero eta jende gehiago, kontzertua hasi zenetik amaitu zenen arte, jende pilo bat bildu ginen, ez dakit 2000-3000 bat pertsona izango ziren bertan, eta politena izan zen bueltan dan, publikora jaisten nahi zen momentu horretan, ez dakienak, azken abestia bueltan da jo izan dugu bira honetan, eta jaisten naiz publikora, publikoarekin abestera, salto egitera, eta dantzatzera, eta gozatzera. Eta kuriosoa zen, ze banekien etzekitela letra, etzekitela ezer, baina denak gora, inglesez, denak saltoka, denak eskuak gora, eta oso derra izan zen. Eta gero, horren ondorengo egunean, izan genuen aukera beste kontzertua jotzeko jaialdi horretan, baina orain honetan zen ja gune itxi baten, eta sarrera ordaindu behartzen ikusteko. Eta oso polita izan zen ikustea, gunea utxik zegoen gu hasi aurretik, gu hasi ginenean, jendea etorri zen, ez dakit, etzen bete, baina jende pilo bat etorri zen. Eta, segulako jakimina eman zigun, ez, da, galdetu genion jendeari, zergatik etorri zarete gu ikustera, da, gehienak esaten zuen, atzo ikusi nuen, eta berriz errepikatu nahi nuen, edo beste askorek esan zidaten, atzo galdu nuen, eta esan zidaten ezin nuela berriz galdu. Beraz, polita izan zen, ez, ikustean nola euskarak, ireki zigun horrate bat, boizin, estatu batuetan, behar bada beste hizkuntza baten abestu bagenu, itxita egongo zena. Bai, batez ere esaten honoriz, pop kultura forte bat dagoen herrialde batean. Bueno, boizin akaso countryak eta horrelako kulturak gehiago eragingo du, ez? Baina pop kultura fuerteko herrialde batean, ez? Ez pop kontzertu bat ematea, exigente izan behar duelako. Bai. Gu beti berdina egiten dugu, ez? Disfrutatzera joaten gara kontzertutara. Hau da, izebergaren punta, askotan esaten dugu, ez? Lan piloa dago atzetik, eta are gehiago nazioarteko bira daten. Baina, guk azkenean zentzu ematen diona proiektuari ere hori da, ez? Eszenatokian bizi dugun hori, eta batez ere publikoarekin dagoen hartu eman horretan, bizitzen dugun horretan, ez? Bestalde ere izango du, dauneko gorrak ere izango ziren. Esaten duzun moduan, izeberraren punta bakarrik ikusten dugu, kontzertuetan beti ez bada euneko 85 beti irribarrez, alai, ikusten zaituztegu, uneko gorrak ere izango ziren. Bai, pilo bat. Hala ere nik uste dut balantza momentuz behintzat proiektu honetan bulegorekin badagoela oso momentu positiboek pixu askoz gehiago dutela. Baina badira gogorrak ere. Niri pertsonalki gogorrenak egiten zaizkit harremanak. Lantaldeko norbaitek, bizitza lehen esan dut, ez? Aldaketa dela eta onartu behar dugula aldaketa direla, eta hori da beste behin, paperaren gainean oso ondo eusten den teoria bat, baina gero praktikara eramatea zaila dena, ez? Eta norbaitek esaten duenean lantalde utzi behar duela beste proiektu atera lanera doalako, edo bizitza aldaketa bat egin nahi duelako, edo dena delakoa, ostra, oso lantalde potentea daukagu, ez? Eta potentea esaten duz zentzu emozional batean, ez? Laguna gara lanean egon arren, eta hala sentitzen dugu, ez? Beraz, norbaitek uzten gaituenean, edo norbaitek beste bidea hartzen duenean, hori nik momentuz oso gogorra izaten jarraitzen du niretzat. Justo aldatu aurretik biraren atarian gertatu zen aldaketa potentenetako, ez holtza gainekoa. Bai. Baina kontsolidatu zaretela, esan daiteke, esan edut, egonkortu da taldea, eta nola gainera. Bai, oso pozik gaude, egia esan orain, hiruko bote bezala jarraitzen dugu bulegon, eta estenatokietan laguntzen digu Elbak. Esaten du estenatokietan, baina egia da, estenatokitik kanpo ere gauza pila bat egiten dituela, ekarri du energia berri, fresko eder bat, eta egia esan, bera dagoen tokian, inguruko jende guztia, gustora dago, eta gu ere estenatokian ere nik uste dut hori transmititzen dugula, ez? Oso une gozoa bizitzen ari gara, ez bakarrik mugitzen ari den jende kopuruagatik edo proiektu hartzen arien dimentsioagatik, hori ere bai, noski, azkenean indako lanaren ondorio delako eta eskertzen delako, baina gustora gaudelako eta disfrutatzen ari garelako musika eta lehen esan dut, ez? Zuzenekoak eta momentu horiek dira honi guzti honi zentzua ematen diotenak, eta horten kristo momentuak bizitzeko aukera izan dugu. Bai, ez dago zalantzarik. Tartean, mazke birabukerako kontzertu hauek, ez? Euskaldunako irudatak... Hori da? Ostras, nolako sentsazioak izan dira?
eskatuko dizut, errepaso txiki bat egiteko, egunez egunekoa. Hau da, ze, klaro, hiru kontzertuak, Hiru kontzertu izan dira. sentsazio oso desberdinetan izan ziren. Niri gustatuko litzaidake hor gehitzea baluartekoa. Ze oso berezia izan da ere. Izan da, iruditzen zitzaigun kursalen hasi genuen bira hau, eta polita iruditzen zitzaigun, nolabait zirkulo hori iztea eta horrelako auditorio batzuetan amaitzea, eta Iruñakoarekin sorpresa handi hartu genuen, ez? Baluarte, bada areto handi bat, eta Iruñan, eta egia da, Iruñan jo dugula pilo bat, azken 2 urte hauetan, baina sekulako harrera izan du, ez? Eta baluarte betetzea guretzat, erronka handia zen, eta poza handia eman digu jendearen erantzun horrek. Eta errepasoa pixkat egunez egun, ez dakit, lehenengoa izan zen larun bata, azaroaren bata Euskalduna Jauregian. Egun kuriosoa. Egun kuriosoa izan zen, bai. Eta unkigarria izan zen, oso polita. Euskalduna, ja utxik ikustea bera, kristona da. Osea, oroitzen dut soinuproban begiratzea aretora eta esatea, buah! Eske hau bere hortan ja esperientzia bada, ez? Eta oso polita da. Eta gero ja, ertetzen zarenean iztenatokira, eta dena beteta ikusten duzunean jendea txaloka gozatzen, oso polita izan zen. Eman genuen ere soka laukote bat, Bilboko korala egonda gurekin, eta bai egia esan lehen kontzertutik azkenen gora, izan ditugu lehenengoan gauza desente zeuden oraindik hobetzeko, bigarrengoan zuzendu genituen batzuk, baina oraindik batzuk hor gelditu ziren, eta azkenengoan 3. horretan, atzo izan zen dena perfektua izan zen, ez? Nik uste dut, askotan dira gauzak barruan gertatzen direnak, eta guk bizi ditugunak, eta publikoak esan dugu, zini batean egon nintzen, eta gozatu nuen, eta seguru nago baietz, guk ere gozatu genuen, baina egon ziren momentu zaiak ere teknikoki barrutik, baina nik uste dut oso ondo salbatu genituela, eta batez ere atzo, arantza guztiak kendu genituela, eta izan zela gozatzeko egun bat, eta esan nuen estenatokian ere, baina ezingo genuke amaiera ederragorik imaginatu, aro hau borobiltzeko, ez? 5 urte eta gero Euskalduna Jauregia beteta ikustea, jendea hor dagoen konexio hori, eta gainera azken kontzertua izan da, are handiagoa izan zen, ez? Beraz, oso gustora gaude. Gainera esan duzun, ez? 3 auditorio nagusiak, ez? Euskal Herriko 3 auditorio nagusiak nola bitera zapalduta, beteta, kontuz, horiek errez esaten diren gauza dirak, baina gero egin behar diren kontuak dira. Claro, ez dakit auditorioan ensaiatzeko aukerik eman zizuten Euskaldunan? Kasu honetan egin duguna da, egin ditugu entxegu pilo bat laukotearekin, soka laukotearekin eta koralarekin, ze bazen gauza berri bat guretzat, musiko, biolinak, biolak eta instrumento horiek, ez gaude ohituta, bada klasikotik datorren jendea, beste ohitura batzuk dituenak, eta orduan hor, erdiko zona bat bilatu behar izan dugu, ez? Denok gustora egoteko, denok gozatzeko eta kontzertua ondo joateko. Eta gero egin duguna da, Euskaldunako 3 kontzertuetan, egin duguna da goizetik hasi Euskalduna Jauregian, antzerki bat izango balitz bezala. Goizetikan joan gara bertara, entxaiatu beharreko dena, eta gero, atxeden pixka hartu dugu, eta gero ja kontzertua izan da. Noizbait kantu eskaini duzu? Bai, horri izan da. Gauza bitxietako bat bada, ze ez dakit gogoratzen duzun. Euskadiko orkestrarekin kentzazpi, bertan. Bai, noski nola ez. Eta uste dut, okerrez banago, Euskaldunan egon zirela ere. Begira. Bai. Xabik konfirmatuko zigun, baina Euskaldunan egon ziren. Begira, ez? Ira gauza... Bai, noski. Guretzat, kentzazpi ira erreferente, hasieratik. Horregatik egiten duzu kantu hori, ez? Hori da, horregatik egin genuen noizbait. Bazen, 5 urte eta gero, esaten genuen, bertsio bat egin beharko dugu, ez? Lehenengo aro honi, aro honetan ere hori egin dauzteko, ez? Nolabait. Eta kentzazpi izatea, Euskaldunan izatea, denak zentzua bezala hartu du, bai. Ez dakit hori, pentsatu zegoen ez, gero zazpikara etorri zen, eta dena Bilborekin lotzen duzu nolabait ere, Euskaldunarekin lotzen duzu, ez? Bai. Gauza batzuk dira bilatutako gauzak, besteak bidean etorri direnak, besteak improvisatutakoak, baina egia da oso borobila gelditu dela. Horrekan galdetzen zidaten, aldatu aurretik diskoa,
hori egin zenutenean bira honen amaieran, claro, justo aldatuko da orain, porque geldituko zarete 2026 esan jo behira. Oso polita da eta teoria ederra da, baina ez zegoen hain pentsatuta dena. Osea, Hasi zenean ez. hasi zenean, aldatu aurretik konposatzen hasi ginenean, ez genuen pentsatzen 2026an geldituko gara horretik aldatu aurretik diskoa izango egia da, polita gelditzen da ez, justo geldialdi baten aurretik, azken diskoa da aldatu aurretik. Bai, batzutan gertatzen dira holakoak ere. Aitatasuna nola eraman duzu bira honetan? Bueno, esango dut oso ondo familiari esker, bai, badugu sekulako, askotan esaten dut ez, bulego niretzat nire kasuan bakoitzak bizi du bere erara ez, baina nire kasuan bada proiektu familiar bat ez, ez da nire proiektu bat, bada proiektu bat denok egiten duena posible. Nire bikotea egiten du posible, nire alabek egiten dute posible, nire gurasoek egiten dute posible, eta inguruan dugun arrebak, denok egiten dugu posible, ez? Eta hemendik eskerroneko hitzak beti dira gutxi, inoiz ez dira nahikoa, baina eskerroneko hitzak besterik ez dituala esatea, ez? Familiari eta inguruan ditudan guztiei, ze, askotan entzuten dira historiak, ez? Ostra, musikara dedikatu nahi nuen eta ez dut etxean babesi jaso edo nire kasuan kontrakoa izan da, ez? Denek uste dut badakitela edo bazekitela musika dela nire euskarazko hitza ez dakit nola, baina nire propositoa bizitzan eta denek babestu naute pilo bat eta orain aitatasunarekin ere pixka kontrakorrontean joan behar gara, ez? Asteburutan lana egiten dugu pilo bat, kontzertu egin eta astean zehar batzutan badugu aukera librago egoteko, beste batzutan astean zehar ere hor malabareak egiten ibiltzen gara, egia esan oso momentu polita bizitzen ari gara etxean ere. Esaten nuen, familian ditu zaizu tartean horregatik esaten nuen, horregatik esaten nuen. Olako bira baten baitan, olako kontuek, esaten duzunez, proiektu guztia, ez? Aldatzen du batzutan, eta horregatik aldatzen izun. Bai, esan duzu, azte tartean lasaiago. Zuek lasaiago ez dakite batzen zareten, esan nahi dut, baduzuelako bulegoren bulegoa. Bai, guztiz. Ez baduzuelako, eta hor, zuk esaten zen idan, ez? Diskoa atera aurretik esango zen idan. Era bat honetara jarriko naiz orain, ze sinisten dut honetan, eta egunero lanera noa. Bai. Egunero zoaz, bertara. Bai. Orain etxean egiten dut, badut bai. Baina gure plana... Telelan egiten duzu. Bai, egon gara hor, azkenean aldaketa konstante baten gaude bulegon, ez? Eta bada ikasketa konstante bat, alde batera begiratu, gero zuzendu, beste alde batera begiratu, eta hor gabiltza, ez? Eta izen ditugu fase desberdin asko, hasieran egiten nuen asko etxetik, gero izan genuen bulegoren bulego bat ere, orain bagaude fase baten beste bulego batetara pasatzeko, eta tarte horretan etxetik ari naiz lan egiten, eta azken aldian etxetik kanpo ere bilera pilo bat izan ditugu, miribilaren kontu honekin hasiera ondo egiteko, bilera pilo bat egin izan ditugu baita ere, amaiera ondo egiteko, entxegu pilo bat Bilbon, koralaren egoitzan, eta etxetik kanpo ere desente bai. Baina egia esan, 2026a ondo etorriko zaigu zentzu guztietan, nik uste dut familiarekin lasai egoteko, desiatzen nago lehen komentatzen dion norbaiti. Baten batek esatea, martxoak 7, larun bata, badago plan bat, nahi duzu etorri eta agenda begiratu beharrez izatea, badakizu esatea, bai, banoa, nahi dut, eta ondo etorriko zaigu 2026a. Hori beharrazko izaten da. Hori ere, distantzia bat hartu, proiektuari berari ere distantzia bat hartu, bestera batera ulertu. Bulego berria esaten dugunean, zer da, baita ere management berriaren zera, ze ikusigu, tasio agertu dela. Bai, hori da, tasio agertu da ekoazioan, aldaketa horietako bat ez, ilusio pila bat egiten diguna. Ez dakienak, Joseba Raskin da, guk esaten dugu beti el quinto Beatle esaten zen, ez? Bazela manaierra, eta Joseba da guretzat bulego nukleoan, barruan dagoen pertsona bat, hasieratik gurekin egon dena, eta erabaki hartu du bere management edo bere, ez dakit, euskaraz igual badago, bere bulegoa sortzeko, eta berarekin jarraituko dugu, beraz, horrere aldaketak. Egin dituzu bidean, gauza zoro pila bat. Bai. Erakoslegi batean joatzearen adibidez. Jendaia kaso ez da goratuko, baina kartelak pegatu zen dituzten Euskal Herri guztitik egun batez. Ibili zineten eroa bezala.
egin duzu hori. Nire ora burura etorri zaizkidan eroenak oiek dira. Nagusien egoitzetako bira Nagusien ere egoitzetako izan bira. zen, bai. Egin berezia- duzu, Bai. ez dakit, estrategiak lantzerako garaian, izeberrari berri beste estrato batean estrategiak egongo Hori dira, da. ez? Nola egiten dituzu esan dut? Ez dago destripatu berrik dena, ze, karo, estrategiak. Aha, bai. Gero, Bueno, ez daukago ez baina- inungo sekreturik, Ez, baina dago- arrakastaren zati ere izaten dira estrategiak Bai, dudari gabe. onak direnean, ez da? Bai, bai. Bai, nik uste dut, horrere pasatu ditugu fase pilo bat, eta hor baude ikasketa konstante baten, etengabe baten. Azkenean, nahi edo ez nahi, bost urtera daramatzagu bulegorekin, 5 urte profesionalki musikari gure bizitza ematen, ez, nolabait esateko, eta denbora guztian ari gara ikasten, ez, eta hobetzen. Hor, Joseba, horrelako argitasun bat dauka, ez? Horrelako buru privilegiatu bat dauka ideiei dagokionez, eta gero egiten dugu bilera pilo bat. Eta diskutitzen dugu, zentzurik onenean, diskutitzen dugu pilo bat, ez? Bakoitzak badu bere ikuspuntua, eta askotan, esan dugu, ostra, ari gara diskutitzen, ez dakizerren kolorearen inguruan, da guazen pixkat perspektiba hartuta. Bai, azkenean nik uste dut denok baudela oso implikatuta proiektu honetan, nahi ditugula gauzak ondo egin eta nahi dugula bidea disfrutatu eta jendeari disfrutarazi, ez? Eta hortan saiatzen gara pauso bakoitzean, ez? Hasieran aipatu dituzun gauza guztiak dira pixkat gure nortasunaren parte den sorkuntzarako asmo hori, ez? Eta intentzio hori eta esfortzu hori, ez? Bai ikusi dugu hasieran, bulegoren hasieratan, oroitzen ez denarentzat, edo ez dakienarentzat, 2020an hasi ginen. Eta pandemia betean, jo gintuen, baina Egan eta mutur pandemia. muturrean. Egan eta pandemia hori. Eta garai horretan, sorkuntza eta gauzak desberdin egitearen hori izan zen ala beharrez, etzegoen besterik. Ezin genuen joan herri kontzertuak eskaintzen, beraz, egin behar genuen, ahaltzena. Hasieran, bajoia eman zigun, pandemia, ze genuen diskoak grabatuta, proiektuan lan pilo bat eginda, jantziak, ez dakiz zer, da errepente esan zigun, denok etxera. Eta esan, ostra, orain hori egin behar dugu. Eta Josea etorri zen da esan zigun, mutilak, ezin dugu kontzerturi jo, baina gauza pila egin ditzazkegu, eta guazen gauza hori denak bilatu eta egitera. Eta, nik uste dut urten poderioz, sorkuntzarako intentzio hori, asmo hori, gogo hori, bihurtu dela gure nortasunaren parte, ez? Eta saiatzen gara pauso bakoitzean gauzak desberdin egiten, eta, Euskaldunan saiatu gara, ez? Laukote bat sartu, moldaketa batzuk egin, saiatu gara ez egiten, kantu batzuk baziren, predezibleak edo, ez? Pentsatu, ezer ez da berdina, laukoteat egin, espero nuen olako zerbait, ez? Ilun dagoen arren bat sartu dugu, malutak bat sartu dugu, aspalditik jogabe genuen kantu bat, eta saiatzen gara gauzak pixkat desberdin egiten, ez? Eta orain ja fokoa dugu hor 2027 horretan, nahiz eta urruti egon gero segituan helduko dena, eta horrere saiatuko gara, ez? Kontzertu desberdin bat egiten, ez? Esperientzia berri bat eskaintzen, etortzen denak, esatea, bizi izan dut gauzat, beste inon ez dudana bizi. Ze 2027ko martxoaren 6an. Hori da. Izango da Bilboko Miribilako hitzordu hori. Tamainako erronka da, esan nahi dut. Ez dakit badagoen hor zer ikusirik industria ulertzeko moduarekin. Ze, klaro, egin duze txikitik handira, baina handira egin duzuenan, handira egin duzu apustua. Bai. Ez pentsa, egia esan, begira, bulegorekin gertatzen ari zaigu hasi ginenetik, gure espektatibak beti txiki gelditu zaizkigu. Eta ez da gauza bat arrokeritik edo guztiz kontrakotik esaten dudana da. Osea, gara oso txarrak aurreikuspenak egiten. Kursal egin genuenean, bete zen segituan. Barkatu dira zuen, baina horra apustu serio bat egin zen dutelako. Eta zen sarreraren prezioa jendearen eskuragarri jartzea. Bai. Nik hori beti izango dugu gogoan. Apoza ematen ditu horrek. Beti esaten dudana da, hor, garestiago jarrita ere, ziurrenik erakarreko zenuten jendea, baina zuek esaten zenuten ez, baina gure entzuleak badakigun hor diren, eta badakigu zenbaterainoko esfortzu egin dezaketen. Apoza ematen ditu hori ikusi izanak eta hori apreziatu izanak. Eta esaten ari nintzen, kursalekin, bete zen segituan, berez guk nahi genuen bigarren bat egin. Ikusita nola joan zen lehena, baina ez zegoen aukerari, ez genuen aurre ikusi. Osea, ez genuen imaginatu egiten
kursal bat horren askar beteko zenik. Euskaldunarekin, esan genuen, venga, orain bai, orain ja dena planeatuko dugu ondo. Euskalduna bat, posiblea betetzea, kursal baina handiagoa da, igual beteko da. Beraz, bigarrenaren reserva bat egingo dugu. Eta gertatu zen lehena eta bigarrengoa, bete ziren segituan. Eta gainetik pasatu gintuen olatuak, eta gu Josebari deitzen, Joseba, hirugarren euskalduna egin behar du da? Esan zu, baina zuek ze uste duzue, euskalduna ez dela herriko plaza, ez dakit nola esan, osea, euskaldunan artista piloa daude eta jenda dago itxita aspalditik. Eta bueno, azkenean, eskerrak euskaldunakoak ere portatu ira pilo bat, eta lortu genuen hor, aurreko larun bat hori libratzea, eta egin ditu azkenean 3, eta bueno, orain ikusten genuen, 3 euskalduna, badira 6.600 pertsona, baluarte ere beteta egon da, beraz, bueno, ze areto dauzkagu inguruan gutxi gora bera tamaino honetan mugitu aldirenak. Baloratu genituen pilo bat, egon ziren maigainan, Euskal Herriko areto guztiak, haundiago batzuk ere zeuden maigainan, baina pentsatu genuen guretzat pauso naturala zela, ez, miribila egitea. Egin ahal genuen bek bat, egin ahal genuen ilunbe bat, edo belodromo bat, edo Nafarroarena bat, baina iruditzen zitaigun, hau gustatzen zaigu planteatzea karrera de fondo bat bezala, ezakit ondo dagoen euskaraz esan da. Luzerako karrera bat bezala. Eta nahi genuen pausoak banaka eman, ez? Eta horregatik aukeratu miribila uste dut toki oso polita dela, oso beroa da, oso gertukoa da. Guretzat izango da erronka handi bat, ez? Horrelako lehenaldia delako dimentsio horretako kontzertu bat egiten duguna, baina ilusioz bete daude eta urte guztia daukagu hori prestatzeko, beraz miribilarenako hori izango da urte oso bat sorkuntzari eskaintzearen ondorioa eta emaitza, ez? Eta badugu denbora pilo bat gauzak mimoarekin egiteko, diskutitzeko pilo bat gure artean, bilera pilo bat egiteko, eta, bueno, esan dagoa, saiatuko gara zerbait berezia egiten, ez? Miribilarena hortan. Ez hor azkenean, ez? Badaude hainbat faktore, ez? Pentsarazten dutenak, erakarriko duzuela jendea, ze Abando Ibarra bera nola jarri zen duten, edo, egon zareten 1000 toki. Egia da, betiko ez plaza irekian, beti ere jende gehiago mugitzen dela. Baina, atzera begira pentsatzen jarri, eta espazioak bete dituzuen. Bai. Jende kopurua, sekulako izan da hainbat kontzertutan, ez batean eta bitan, Bai. Beira, 2026 urtean gauza asko egingo ditugu, helburu nagusia da sorkuntza. Baino, beste helburutakoa da kontziente izatea guzti honekin. Eta aipatzen duzu jende kopurua, eta egia da zentzu horretan privilegiatu hutsak sentitzen garela, ze azkenean, jende kopuru horrek ahalbidetzen du ere, hau gure ogibidea izatea, ez? Eta hori ezin dugu bestaldea, niri jendea berdin zait, lan pilo bat egiten dugu, eta gero horren emaitza ikustea, atsegina da, eskertzen dugu pilo bat, eta oso privilegiatuak sentitzen gara, jendeak ematen digun babes guztiagatik. Baina nik azpimarratuko nuen kopurua baino kalitatea. Nik flipatu egiten dut, bulegoren kontzertuetan publikora begiratzen dudanean, da ikusten dudanean, aniztasuna. Ikusten ditut familia, gurasoak seme-alabekin ondo pasatzen eta beraien momentua gozatzen. Ikusten ditu kuadriak litratzen, litroa gorraidean ez dakize, dena ematen eta abesten topera. Ikusten ditu gurasoak seme-alabak etxean utzita, etorri direna kontzertua gozatzera, eskapatu da pixkat eta beraien momentutxoa bizitzera. Ikusten ditu jendeak, ez dakit, punkiago jantzita, besteak dotoreago, besteak, eta da, ostia, musikak ze gaitasun duen, eta naiz ari bulegoren inguruan, ari naiz orokorrean, ze gaitasun duen musikak, desberdintzen gaituen guzti hori ahaztu, eta biziko dugu momentua musikak eta bereziki zuzenekoek. Dute gaitasuna, ostra, ahaztuko dugu bereizten gaituen guzti hori, eta nik uste dut garai hauetan behar dugula, eta berriro errepikatzen dute, naiz ari bakarrik bulegoren inguruan. Behar dugu zuzeneko gehiago, behar dugu musika gehiago, eta behar dugu hori gehiago, ez? Ahaztu pixka desberdintzen gaituen guzti hori, eta ostra, guazen elkarrekin gozatzera eta disfrutatzera. Esan duzun argazki hori aurreko bira bukaeran gogoratzen dut. Esate zen dietela, etorri, atzokira, etorri, eta joan nintzen da, lehendabiziko goza izan zena hori, ez? Anistasun hori. Eta hori gero errepikatu da. Errepikatu da, eta gainera ze plaza desberdinetan, ez? Zelako plaza bat emakarri gertatu, ez? Hauteko udan atortxukoa ere izan zen. Bai. Atortxukoa oso kontzertu berezia izan da guretzat. Eta, horren, sarreren inguruan erroren itzengo du, baina hor esaterako, lehen esan dudan, estrategiak eta horrako kontuetan,
komunikatibok egiten dituzen gauzak beste bada, eta hori atortxuko bideoaren esaterako. Errepikatu Arkade? Komunikatiboki egiten dituzen gauzak, Bai. badirela baita ere, erakartzen duten gauzetako bat, eta horra adibidez, sartzen dela atortxun egintzen duten bideo hori. Bai. Hori ez dakit nola bururatzen zaizuen, nor den bururatzen zaiona, Beira. espontaneitatea dagoen edo aurretik ikusita genuen olako zerbait eta ordun egiten du, esan nahi dut, okurrentziak direlako, Baira, lehen esan dizut, gaude oso implikatuta proiektuaren barruan gauden guztiok. Eta ni sentitzen naiz oso privilegiatua beste behin daukagun lantaldeagatik. Badu kriston lantalde ederra, kasu honetan, Joseba badago hor ideiak ekartzen, lehen aipatugu, Aneli Zarralde gure community managerra badago topera ere ideiak ekartzen, ideiak ejekutatzen, guk ekartzen ditugun ideia batzuei frenoa botatzen da esaten, hori ez dugu egingo, beste gauzat egin behar dugu, eta ane bezala beste guztiak, ez? Nik uste dut teknikari bezala lanean ditugun jende guztia bakoitza, badela jende oso berezia, jende oso implikatua, eta jende oso, esango nuke, normala. Eta askotan, depende ze ambituan, jende normala, normal, bagaude lanean, baina normal egongo gara. Eta disfrutatuko dugu, eta izu, akats bat badago, akats badago, eta venga, jarraitzen dugu aurrera, eta nik uste dut gure lantaldean nolabait badagoela horrelako ambiente bat, eta bideo horren inguruan, udara hontan, pentsatu denean, venga, oazen egitea, lehen aipatu duguna, ez? Pixkat, sorkuntzarako joera hori, eta gauzak desberdin egiteko joera hori, oazen egitea, saiatuko gara kontzertu aldugun guztietan, ze beti ezin dugu hori aurrera atera, gauza ezberdinak egiten. Eta gauzak bestera atera egiten. Nola egin dezakegu bideo bat, bilatuko ditugu referentziak, emango diogu gure tokea, ez dakiz zer, eta horre goten gara, askotan kontzertu horretik, irten berriz, egin berriz, ez dakiz zer, gero polita gelditzen dira. Hori, esaten hori, ze hori oso exigentea da, berez? Hau da, kontzertu baten atarian, horrelako kontzertu baten atarian, badakizula milaka pertsona egongo direla, badakizula probak eta direla oso neurtuak. Eta hala ere, horretarako denbora ateratzea, artista asko ez daude horretarako prest. Nik uste dut berriro lantaldeak pilo bat egiten du. Eta gure artean dugun giroak benetan esaten dute, ane adibidez... Humiltasuna. Ez da humiltasuna, Baduzu hortik ere esan edo. Egia da, anek ez dit esaten, Tom, egin behar jarri hor ja ez dakiz zer. Tom, egingo dugu bideo hau da, eski kristona gelditu gara ez dakiz zer da. Venga, guazen, saiatuko gara eta egingo dugu, eta bideo hori, uste dut egin genuela beste probaren bat, beste nonbait antzeko zerbait egitea, da bota genuen zakarretara, etzen ondo irten eta listo. Baina esan dut, preste egon behar duela artistak horretarako ere, eta ulertu behar dituela hainbat logika. Batez ere sareak eta zehor, baduzu baita ere ez, harreman bat sortu da horrez, publikoarekin, sarean ere sortu da nola baiterako harreman bat. Hori nola eramaten duzu ez? Hasi zinetenean 2008an ezagunak egin gabe oraindik gauza bada. Gaur egun? Egi esango dizut. Sareak gero eta deskonektatuago nago saretatik. Eta gainera da zerbait intentzionala. Ze iruditzen zait oso erabilgarriak dira, bulego bezalako proiektu batentzat ezinbestekoak dira, komunikatzeko ematen ditugun pauso guztiak, egiten dugun guztia, baina niri pertsonalki jarlo pertsonalean sartuta, nire egunerokotasunean zarata pilo bat ekartzen didate. Pilo bat. Pilo bat, ze ikusten ditut, ez dakit, estimulu pilo bat, denbora joaten zait egan konturatu ere egin gabe, eta da ez dit ezer gauzak batzuk baina gutxi dira. Hor, balantza, lehen aipatu den balantza hori, negatiboa gehiago du, momentu honetan positiboa baino. Igual da baita, biran gaudelako, lan pilo batekin gabiltzalako, eta ez daukadalako, harreman osasuntxu bat eraikitzeko denborarik mugikorrarekin beraz. Azken aldian oso deskonektatuta nago pertsonalean, nahiz eta bulego mailan, jakin beharrezkoak direla, ez azkenean gaur egun, bizi gara sareetan, baina nire sare pertsonalak, baditut zeharo, hortxe utzita eta umezurtz pixkat. Esan duzun zarata hori sortzen delako, ez? Zarata hori badago, eta zaindu egin behar da, bakoitzak bere burua ere zaindu egin behar du. Bakoitzak bere burua, bere denbora, eta bere, niri, momentu oso politak bizitzen ari gara, eta nire obsesio txikietako bat,
denbora aprobetxatzea, baina ez denbora aprobetxatzea era razional baten de gauza pilo bat egiteko da ezak zer. Kozientzia izatea ez, momentuan bizitzen ari garen horren inguruan eta zentzu guztietan ez bakarri bulegon ere bai, noski, bulegon, bizitzen ari garen guzti hau, zaudenean lanean, batzutan ez zara konturatu egiten, eta esan duzu, Euskaldunan jotzera goaz, eta 2500 pertsona izango ditugu hemen, etorri direna bulegoren kontzertu batera, sarrera ordaindu dutenak eta apustu egin dutenak honen alde. Eta hor, batzutan gelditu behar gara, baina baita, bizi pertsonalean ere, alabak, azten dira segituan, eta pasatzen da denbora konturatu gabe, eta ez dut nahi pasatu denbora hori mugikorrari begira. Nahi dut momentu bakoitzean bertan eguta ez. Eta zaila da, batzutan derrigorrez egon behar du, pendiente gauza baten pendiente edo bestearen pendiente, baina saiatzen ari naiz, orain alik eta gutxien izaten. Gero beste gauzatako bat, publikoarekin sortu duzuen harreman horretan, beti ezpada, ia beti, kontzertu ostean gerturatzen zarete publikoaren gana. Horrek ere neke bat sortuko du, ez? Geroz eta jende gehiago duzuenean parean. Bueno, hor, zentzu horretan, nik jeisten naiz publikora kontzertuan bertan, bueltan dan, eta kontzertu ondoren, azken aldian, gure burua zaintzearen alde egiten dugu. Ez dugu hainbeste irtetzen, ez gara hainbeste irtetzen, de hecho, aurten, egontzen kontzertu bat, ez dut oroitzen, esan nube, Laudio zela, Laudio zen, Xabi dut hor baiezkoa ematen, atzetik, Laudion gertatu zitzaigun, klar, bira honetan pasatu da kontzertu asko bata bestearen ondoren izan ditugu. Horratik nekea. Eta hori, ahotsa aldetik fizikoki, nekatuta zaude ez, baina ahotsa bada instrumentu bat, eta zaindu behar dudana. Eta ja, ohera berandu sartzeak, eta ordutegi horiek, ja baditut kontra ez, faktore guzti horiek. Eta gainera, irtengoan nintz, jende guztiarekin hizketan egitera, edo zai dagoen jendearekin hizketan egitera, askotan, bukatzen dut afoniko, bukatzen dut, ez dudalako ondo zaintzen ahotsa. Eta gertatu zitzaigun, zegoela hor, langileren bat edo, etzen bulegoko inor, baina bazegoen hor norbait, eta jendea galdetu zen, irtengo dira gero, kaso egitera? Eta zen, irtengo dira. Eta ez ginen irten behar, ze hurrengo egunean, bagindoa zen Londresera zen, ez? Bagindoa zen Bartzelonara, zazpikale grabatzera, eta goizean goiz hartu behar genuen hegazkina ez dakizer eta bestea. Baina pertsona horrek esan zuen, da gero gertatu zitzaigun, gu furgonetan sartu ginen, da ez ginen konturatu movida guzti horrekin. Baina ematen duenez, zegoen jende pilo bat, Laudion, gure zai, esan zietelako, irtengo dira eta egongo dira zuekin, da gero idatzi ziguten pilo batek, eze pena, kiston jatorra, kontzertua oso ondo, baina esan duzute irten behar zaretela, hasi que, hemendik aprobetxatzen dut publikoki, esateko Laudio, urrena hor gaudenean saiatuko gara zuekin egoten, eta eskertzen dizuegu, eta pena baten du, ze izan zen komunikazio falta handia egon zena. Baina, polita izaten da, horrelakotan azoka guztaren zaigu aprobetxatzea. Hori, esan behar da. Hor bai... Azokan ez zareten ekatzen. Azokan egoten gara, goizetik iluntzera, jendearekin egoteko, eta gauza berritzaileekin beti. Saiatzen gara. Izan sofa bat jarri duzuela, izan pareta jarri duzuela. Aurten ere egongo zarete? Aurten ez gara egongo. Aurten ez zarete egongo? Aurten egingo dugu orain miribiaren kontu honekin eta guzti horrekin promozio egun batzuk egingo ditu, horrela hemen gauden bezala elkarrizketa batzuk egingo ditu, eta gero aldenduko gara fokotik alik eta urrunen. Egongo gara kontzertuak ikusten publikotik, egongo gara azokan baldin baude fan bezala diskoak erosten, eta hortik aurrera egongo gara etxean, lasai, familiarekin eta sortzen. Eta 2027ko martxoaren 6 arte isilik. Hori ez dakigu, ez, baina benetan, hor ondo dago erantzutea ez dakigu. Galdera oso da, baina ez dakigu. Eta ez dugu nahi mugari jarri, galdetu digute, diskorik egingo duzue, martxoan izango da aurkezpena disko batena, ez dakizer. Ez dakigu eta ez dugu nahi aterik itxi. Ametsa. Pentsatzen dut, ez dugula antzerki horra bat aurkeztuko miribian. Izango da kontzertu bat, ez? Izango da musika protagonista nagusia eta horren bueltan ibiliko da dena. Baina urten nahi dugu ate guztiak irekita utzi, 2026 urtean, sorkuntzari bidea irekitzeko. Eta ikusteko ze forma hartzen duen, behar bada izango da EP bat, single bat, disko bat, 2 disko, 5, ez dakit zer etorriko den. Baina, etorri behar duena,
Eta etorri bezala, pentsatuko dugu nola kaleratu, noiz kaleratu, ze formatutan, ze fetxatan, denbora daukagu guzti hori pentsatzeko, beraz, 2026 urtea, sorkuntzari dedikatuko diogu, eta laxe izango da. Ondo dago promesarik ez egite, bestela laudioko gertatuko hori da. zaizue berriro, eta promesarik ez egitea ondo dago. Bueno, segidezagun ametxetan deitu diozue. Nola baitere zuen buruari hori dalako esaten diozuena, amestu dezagon. Bai, dudari gabe. Nik uste dut konektatzen ari garela azken aldian asko bulegoren hasierako sentsazio hiekin, ez? Sorkuntzarekin, bulego lehen aipatu dut, ez? Izan da askotan olatu bat, batzutan gainetik pasatu gaituena, ze egin dugu lan pilo bat hau lortu alizateko, baina ero ez genuen espero benetan gertatuko zenik, ez? Eta gertatu da, eta askotan egon gara pixkat, zaldi eroa domatzen bezala, ez? Eta 2026 urtean ere hori izango da egingo duen gauzetako bat, ez? Bulegoren zimenduak ondo ezarriko ditugu, ez? Eta kontzientzia pixkat hartuko dugu gertatu den guzti honen inguruan, eta 5 urte hauen inguruan, eta aria galdu dut, galderena, ze joaten naiz. Ez, amestearena. Amestearena, hori, ari nintzen esaten, bulegoren hasierekin oso konektatuta gaudela, zen ikuste dut, gozatzeko ibilbidea izan dela, eta badugula berriz ere, horri zuri bat aurrean. 2020 urte o 2019 urtean geneukan bezala, beraz. Ari zaizkigu sentsazio horik etortzen, ez? Eta segide ezagun ametxetan, bada kantu bat abestiko lema bat, ordundik gurekin egon dena, pixkat urrutiago edo pixkat gertuago, baina orain oso gurekin sentitzen duguna, ez? Urte guzti bat, sorkuntzari eskainiko diogu, bada gauza desberdin bat, guretzat behintzat, uste dut industrian ere badela gauza, berezi bat, gaur egun behintzat, nahiz eta lehen, gauza osoikoa zen eta etzen iragarri ere egiten, ez? Hor aldatu dira gauzak, ez? Aldatu dira gauzak horrere, baina nahi dugu hori presente izatea, ez? Segi dezagun ametxetan, segi dezagun gozatzen bidea, eta segi dezagun, esan dago, bidea gozatzen. Komunitateari hilaren 13 ostegunean 10etan jarriko zaizkio sarrerak, orokorra 14an, komunitatean izen emateko modua jarri dozu zuen. Hori, webgunean badukazue, bai. Hortaz, bizibili. Eta, naizako arpidunei esan, zuek ere zerbait jasoko duzuela, hortik, oraindik ez du esango zer, adiegon, zuek ere bertara, eta, hainbat gauzen artean, segizazuela ametxetan, eta amestarazten, ze ikusten denez, hori ere lortu duzu. Hori da. Mila eskerrik plazer bat zurekin elkarrizketa egitea oso polita izan da, eta oso gustora egon naiz. Eskerrik asko. Mila esker.